gaur denetari daukau eske. Nik ez dakit gaur zuek plana daukazuen, baina nik badauka plana. Gaur kursalera joan behar naiz, bertan izango da DJ Jon Urbieta. Hoi da, gaur gauean segulako diskofesta antolatu dugu, kursalatzen izango dira, terrazan, 12 eta 20 aurrera, ordu bita erdi bitarte hortan. Jesus, 2 ordu luze. 2 ordu luze, edo batzutan agian motza egingo zaie, hain ongi pasatuko dugu, nik uste dut motza egingo dela. Zer motatako musika jarriko zuze? Gauza bat izaten da, DJ ekitaldi bat izatea barratsaldean, aurrentzako, gaztentzako, baina hau da ja, Donostiako aste nagusia, publiko guztiari zabalduta. Zer musika jarriko zu edo ze giro gongo da bertan? Ba, jarri behar da zerbait potendia, jarri behar da, bueno, gaur egungo arrakastak jarriko ditugu, orain puri-purian dauden arrakasta, bizikleta, Enrique Iglesiasen abestiak, eta gero jarriko ditut temoia baita ere, baita, Spice Girls adibidez, Wannabe, eta alako ere bai jarriko ditut, alako abestik ere bai entzuta, bueno, jendeai gustatzen zaio, eta horrentzapen onak ekartzen dizie jendeai, beraz, horrelago abestiak, timba ere bai egongo da, horkaina tope, beraz, kursale gaur egingo du, bueno, dardara, baina pila. Osa, Jon, planazo. Hori da, planazo. Zuak eta gero, izozkearekin kursalaldera. Bueno, eta gainera etzara zu bakarrik ongo, segituko dituzu laguntzen, dantzariak, ikuskizuna itzela montatu bezula. Hori da, 4 dantzari ekarri ditut, zumba egiten duten dantzari batzuk ekarri ditut, eta aprobetxatuko dut dantzari horiek ekarri ditudala, biharkoa irakartzeko. Ez bakarrik gaur gauean, Jonek ez du gaur lorik egingo, eta bihar berriro. Hala, aste nagusian zer egingo duzu? Hori da, bihar zumba emanalia izango du EASO plazan. Arratsaleko 6:00 aurrera, 7:00 arte, eguraldia lagun baldin badugu, bertan ez da barasorik orduan. Hori da, beraz, gonbidatzen zaituztet, bai Donostiarrei, bai Gipuzkoarrei, eta baita ere Bizkaiarrei, etortzeko ona, eta bueno, Gasteizkoei, eta bueno, Euskal Herri osoari etortzeko. Oraintxe bertan ez zarete kursala iritsiko, baina bihar behintzat, EASO plazara, etorri. Nola, ondiok ezeko ordu tardiak arte, iriste edo nondik iristea algara. Bera, eta botako ditut, ez dakit argiarekin apreziatuko da, baina dia pulseirita batzuk, argia egiten duten pulseirita batzuk, dia, horra da, luminosos edo horietakoak, bera. Zertarako dira hauek? Hauek dia, paluzir, esaten, hoi da, argia egiteko, distira egiteko izarra bezala. Bueno, ondo pasan nahi badezue, ligatu nahi baldin badezue, horrelako lekuetan oso giro. Beti da aukera, ligatzeko aukera. Una izu beti kontu berdinarek. Atsegina, perreo pixkat ere bai izango da, pikoteka dantzutzeko, eta bueno. Beira, gazte sentitzeko musika. Ondo pasan nahi baldin badugu, kursalean, eta bestela bihar zumban egin nahi baldin badugu, EASO plazara, arratsaleko 6:00 aurrera. Jon Urbieta prestaketak egin behar dituzola, hasi behar gara korrika, zu artifiziala ikusi behar ditugu, baina ostean kursalean ikusten gara, bale? Horiek. DJ Jon, eskerrik asko! Eskerrik asko! Hala, animo, gero arte! Despacito, mami, yo sé que te va a gustar. Despacito, mami, yo sé que te va a encantar. Mueve, dale, vamos.